UPB-ko irakaslean naz, eta normalean nire entzulegoa beste perfil batekoa da, ez da zuek bezalakoa. Zuek trebatuak zarete, ofizioan, zuek irakasleak, andereñoak, maizuak, eta badukazio esperientzia bat. Normalean, unibertsitatean baditugu ikasleak, gazteagoak dira, eta esperientzia bakoa. Eta askotan aurre iritzi asko ekartzen dituzte. Segun eta nola ikasi duten, pentsatzen dute, holan jarritzen dela gaur egun. Nik uste duzuen esperientzia zuen artean ere, esperientzia ezberdinetakoak izango zaretela, eta orduan hemen esan alditu danak, batzuentzat berriak izan daitezke, eta beste batzuetan, más de lo mismo. Ez nuke nahi, nahiko nuke guztientzat ezpada, bintzat, zio zer berri topatzea. Gero amaieran, galderak egiteko, txanda bat edikiko dugu, baina nik hasieran galderanik egin nahiko nituzke. Hemen zaudete aurre hezkuntza, lehen hezkuntzakoak, lehen hezkuntzako, lehenengo ziklokoak, bigarren ziklokoak, badago bigarren ziklokorik, eta lehen ziklokoak, lehen ziklokoak. Eta aurre hezkuntzakoak, zenbat zarete aurre hezkuntzakoak? Nikotxo. Eta besteak, eta lehen ziklokoak, ederto, bintzat ikusteko, zuen perfila, ideia bat. Pentsatuko duzue, egun etorri bazarete esperientzia batekin, zer kontatuko dugunean, arazoaren bat konpondu aldizu. Nik beldurna ez, arazoak konpondu barik agian beste arazo bat sortu aldizu edara. Eta, hori ere ez luke garrantzi gutxia. Galdera, muina, zer da, zer irakatsi behar diegu, jartzen duen diapositibak. Historia da zer irakatsi eta nola irakatsi. Nik gauza berririk ez dizut esango. Zer irakatsi eta nola irakatsi aurrei, batez ere hizkuntza idatziari dagokionez, irakurtzen eta idazten, segun eta zuentzat zer den irakurtzea eta ikastea hori irakatziko diezu. Lehenengo galdera da zer den idatzea irakurtzea eta ikastea. Niri txikitan esaten zidaten eskolara joaten nintzenean, agian zuei bebai, etxerako bideak esaten ziguten. Zer, letrak ikasi dituzu? Hau da, gure zukentzat ikastea, idazten eta irakurtzea ikastea zen letrak ikastea. Eta horregatik eskolan horretan erbatzen dituzten, letrak ikasi behar genituen. Identifikatzen, irudikatzen, gauzatzen. Beste batzuentzat, segun eta zer den irakurtzea, irakurtzea izan alda, ulertzea, ondo dago, eta segurazki beste metodo batzuk erabiliko dituzte, metodo globalagoak, eta gian beste batzuentzat, irakurtzea ez da bakarrik ulertzea, baizik eta interpretatzea. Zer da niretzek nik zer ikusten dudan testu horretan. Eta segurazki beste mekanismo batzuk aplikatuko ditu. Agian konstruktivismoaren aldetik, edo soziokonstruktivismoaren teorien aldetik agian abiatuko gineatik. Orduan hortik abiatuta lehenengo galdera da, guk norberak erantzun beharko luke, ez? Zer da niretzat irakurtzea, zer da idaztea. Diapositiba asko dituzu, baina ez beldurtu, danak ez dizkizuete azalduko, baina bai deskargatu izango dituzue honek azaldu dudan zerian, dokumentazioan eta... Lehenengo galdera, eta ea zer erantzuten duzue. Gu zerretik eta zertarak elkasten dugu aurrei irakurtzen eta idazten. Batematek? Ondokari batematek kontatuko lioke? Artean? Zergatik, ez da gian egitura egokina, asko gaude hemen, baina pentsatu momentu batez, guk zergatik irakasten dugu irakurtzen eta idazten. Bai? Baten batek erantzune emango luke? Arrazoi asko, Gu ofizio gara, horregatik horretzen dugu, Bai? Ze... arrazoi bat? Zerra topatu komite alako bat, orduan, ulertzeko eta nire burua alatuko dituen, oso egiten ulertzeko. Bai? Bai,
zer esan duzu, markatu? Ez, bizitza realan, guzti hori testuak eta inguratzen gaituzte, orduan horiek ulertzeko eta sortu alizatzen. Umen beharrak asetzeko, bere? Zitu izan ditezku umen beharrak. Jakin nahia batez ere. Jakin nahia asetzeko eta horren bidez topatu bat dute, ez? Hau da, arazo batzuk, zerbait jakin nahi badute, irakurtzen idazten jakinda, topatu aldute, jakin nahi dutenaren erantzuna. Besterik, zerkin, disfrutatzeko, atseginez irakurtzeko, hau da, arazoa konpontzeko, jakin mina asetzeko, kultura jabetzeko, divertitzeko. Besterik, gizartean bizitzeko, adibidez, libreagoak izateko, autonomoagoak izateko, zein garai batean, oso aspaldi, oso pertsona gutxik zekiten irakurtzen eta idazten. Nik olako batzuk ezagutu ditut, nire familiar, baita, oso zahar ezagutu nituen, eta ez zuten horren beharrik bizitzeko, bizi irauteko bintzat. Eta zerbait behar zutenean, joten ziren, edo apaizaren gana, edo udaletzeko izkriboaren gana, edo herriko maisu maestraren gana, eta berak onak zirenez, danak, eta asmo honekoak, inolako maliziarik gabe, dana behar zituzten gauza guztiak, irakurtzen zizkieten, eta euren eskutitzak idazten zizkieten. Eskutitzak, bazekiten zenbat diru zukaten, bankoan, etxean, bazekiten herentzia zela geratzen zen, inolako maliziarik gabe, bazekiten herriko guztien berri. Orduan, pertsona horien menpe zeuden, ez ziren pertsona libre. Orduan, guk hitz egiten dugunean, alfabetatzea, irakurtzen, irakasteaz, atseginez egia da, baina badago niretzako oso hitz importante badata, da aske izan daitezen, euren buruaren jabe izan daitezen. Eta nik hori azpimarratuko nuke, beste gauza bai, beharrezkoak dira, baina nik hori azpimarratuko nuke. Ze bihar egunean, gure hau txiki hauek, osoak, aurrezkuntzan dituguna, pertsona helduak izango dira, eta jakin beharko dute, irakurtzen eta idazten. Botoa emateko programak irakurtzen. Lana aurkitzeko kurrikulum bat betetzen, behar duten moduan. Zerbait saldu edo erosteko ikusi gauzen ezaugarriak. Hau da, euren benetako bizitako arazoak konpontzeko. Ondorioz, nik hemetik, akarako nuke ja lehenengo ikasgaia. Zer irakatzi aurrei, benetan bizitzan topatuko dituzten testu. Benetan bizitzan, euren esparruan, behar dituzten. Hombre, ez dugu eramango errenta itorpen egin dezaten eskolara, baina haiek badituzte beste beharrizan batzuk eskola. Beharrizan horiek, zintzu dira, euren gizarte txikia, eskolara dozenean, hori da gizarteratzeko lehenengo gizartea, eskola etxetik kanpoko lehenengo gizartea. Eta hor beharrizan batzuk dituzte, zegoza batzuk egiten dituzte, ez? Egiten zu irudiak, ez? Forma irudiak, txotzen idatzi, postalak, lagunei, antolatu euren lanak, liburuak eramaten badituzte fitxatu, izena jarri beharko dute. Lan hori guztiak guk egin aldizkiegu, hau da, gure menpe, euki, andereño idatzi hau, andereño, zer da hori, maizu, edo bestela, ardura horiek, euren esku utzi. Eta, orduan guk, zer irakatzi, honetan, lehenengo galdera, honi erantzun nahiak, zer irakatzi beharko genieke, euren gizarte txiki horretan konpontzeko beharko luke. Demagun, arazo tipiko bat, zer gertatzen da urtero, eskola guztietan, buruan, ateratzen zaila, kutsakorra, sorria. Eta urtero bidaltzen diegu gurasoei barroat, andereño, edo guraso agurgarri horiek, mesedez begiritzazu zuen seme alabak buruan, ez duk ezan nahi zuria duenik, baina badezpada begiritzazu, bueno. Hori da, behar izan bat, eskutitz hori, postal hori guk, ohar hori guk idatzi aldigu, edo aurrek ere idatzi aldigu. Ze problema nor dut problema? Aurre edukate, askura, edukate problema bat. Bueno, ez du idatzi baten bidez konpon daiteke hori, guk idatzi behar diegu, edo landu aldugu idazmena adibidez olako testu. Aita ama, mesedez, sorripilo bat etorri dira gaur bizitan.
ez? Ez dakit baten bat, irekin geratu da. Begiratuko idatzu buruan mesedez, ez? Bueno, hori edo nahi duzuena, mailen arabera. Baina, esan nahi dudana da, haiekin hitz egin dugula, horretaz, nordu askura, norke zer gertatzen da, inoiz gertatu zaizue. Horretaz badakite hitz egiten. Badakite zer diren zorriak. Txikitatik, edo entzun dute. Eta orduan, badakite kontatzen, badakite zer daukate. Zer falta zaie? Paperean jartzea. Baina hori euskeria da, garresa da. Hori da azkenean egiten dana. Lehenengo kontatzen da, hitz egiten da haiekin. Apuntatzen dugu, esaten duguna, eta gero haiek esku usten dugu oharra, azken oharra egiten. Zan duena, egunero behituzte egoera batzuk, arazo batzuk, eta hizkuntz idatziaren bidez, konpondu aldituzte. Honekin, eta ja, aurrera jarraitut, lehenengo hitza da, honekin lotuta alfabetatzea hitza. Alfabetatzea, zer da alfabetatzea? Zer da alfabetatzea? Nok definituko luke alfabetatzea. Ez dauka truko hori galdera honek. Badak izue hori alfabetatzea. Zer irakatziko diezu. Tipikoena, definizioen tipikoena alfabetatzea da, zer da? Irakurtzea, komplikazioan dik gabe. Bueno, hori zen garai batean. Baina gaur egunean esaten da, pertsona bati, askotan entzun altzaio, ni informatikan analfabetua naz. Baina, edo nik errenta itorpen egiteko, bankura joan behar dut, edo azit dara, papera egiten dizkidaten. Servizio ekonomikak, horretan alfabetua naz, matematiketan eta, baina gero, inork edukan alfabetotzat behar dut. Baina bai bizitzeko, hainbat gauz egiteko, eskara gai. Badakigu irakurtzen, badakigu idazten, baina eskara gai. Orduan hor dago kontzeptu bat, alfabetatzearena, garai batean nahikoa zen, irakurtzen eta idazten jakitea, herri bateko idazkari izateko. Gehiago zuten eskara, aspaldian. Gaur egunean, kristona, konstituzio eta guztiz, buruz ikasi behar dugu. Ez da nahiko irakurtzen eta idazten jakitea. Beste gauza asko. Hau da, alfabetatzearen kontzeptua, sesioaren kontzeptua aldatu da iaia sortu zenetik. Ez da gutu ere, 19. mendean, edo gerra aurrean, munduko bigarren gerraren aurrean, edo gerra ostean. Ze orduan aldatu zen alfabetatze kontzeptua eta sortu zen alfabetatze funtzionala. Hau da, ez ziren analfabeto hutsa, bigarren munduko garraiaren ostean zeuden langileak, baina bai funtzionatzeko ez zirela bai. Zer gertatu zen garai hartan? Garai hartan, Europa suntsituta geratu zala, hainbat herri, mundu osoko hainbat herri, hirugarren munduko hainbat herri, askatasuna lortu zuten eta behar zituzten alfabetatuak, langile alfabetatuak, baina trebatuak. Ez zen nahiko irakurtzen ez idazten. Orduan, Europan ere eraikitzeko behar zituzten langile kualifikatuak. Ez ziren kualifikatu ez ziren analfabeto funtzionalak. Eta azkenengo urtetan, ez da nahiko biziketa alfabetazazioak balio du norberaren garapen pertsonalera. Orduan, alfabetatzea da irakurtzen, idazten jakitea, baina ez hori bakarrik, hainbat gauzatan, adibidez medikuntzan. Alfabetua gara medikuntzan, eta badira programa telebistan. Baina guk bagoaz, tipo baten gana, eta berak ezaten digu, biluzteko, sinisten digu, eta biluzten gara. Hori normalean egiten duzu, Segundo, adornago, normalean taular tipak eta biluzten, bai, amerikanaz, orduan bai. Ni fontanero, zer ezain nahi dugune? Garrantzi gehiagi, edo gehiago, gu kontrolatzen, arloa kontrolatzen ez dugunez, gure dana konfiantzazua pertsona batenga jartzen dugu. Eta egia da, guk dena ezin dugu jakin, baina behin neurri batean, eta azkenengo momentuen guk erabaki, ni bakarrik ez darrean dekot mina. Orduan, esan nahi dut, azken batean gure esku dago, segun ze alfabetizazioan maila daukagun, beste baten menpe egotea edo ez.
baina alfabetizazioak ere balio du norbera garatzeko jakintzaren bidez, esan duzun moduan, edo atseginaren bidez, elaberriak, olerkiak, kantuen bidez, eta aurrekin ere, olako gauzak, badakit, lantzen dituzula, lantzen bidez, eta hori eskola guztietan, ez? Orduan, baina du funtzio bat, alfabetizazioak, da funtzio sozial bat, baina baita norberaren garapenerako. Zer landu behar dugun aurrekin? Gauza dugu. Ez bakarrik gizarterako prestatu, baizik eta norberaren garapenerako literatura, ipuina eta bako elementuen bidez. Nekez, esan nahiko nikuzko guzti guztiak nekez esango ditut, zeun normalean kurtso batean esango dut, orduan aukeratu ditut elementu batzuk, eta ez beste, aurrera egin beharko dut. Baina, ideia bat egiteko, hemen dut ez. Lehen aipatu dut, zer irakasten ziguten. Segun eta guretzat zer den irakurtzea eta idaztean, hori irakatziko diegu. Orduan badago kontzeptuak beriztu behar dena, eta gauza bada idazkera, eskritura, jarri dut erderaz, eta beste gauza bada hizkuntza idatzia. Eskritura da euskarria. Eskritura, edo idazkera, jarri dut erderaz arrazoi batengatik. Erderaz badago hitz bakarra, eskritura, eta gauz askotarako erabiltzen da, baina euskeraz badaukagu idazkera, idazketa, idazkuntza, idazmena, idaztea, eta bakoitza badu bere ñabardura. Zer gertatzen da? Askotan erderen eraginez, beti idazkera edo idazketa aleatorioki aukeratzen ditugula, horrekin jarri dut bere parekoa. Egia zen, beriztu beharko benituzke, baina Eta beste gauza bat hori da eskritura. Eskritura da euskarria. Eskritura dira grafiak, arauak. Erabiltzen duguna ideia bat komunikatzeko. Eta beste gauza bat da hizkuntza idatzia. Hizkuntza idatzia da testu inguru batean daukagun testu. Testu inguru batean. Zan edo, guk idazten ditugu testu guztiak, testu inguru jakinetan idazten ditugu. Edo, bestela esan da. Guk aurrekin, askotan, edo aurrak trebatzeko, aurrak jartzen ditugu letrak idazten. A, mila. O, mila borobik. Kaligrafiak eta bat, nahi hori gurasoei gustatzen zaio. Fitzak ematen badizko lako fitzak, gurasoak posten dira. Askotan eskatzen dizkibute lako fitzak. Baina, guk normalean nolan ez dugu idazten. Idazten badugu ziozarrengatik izango. Arazo bat konpontzen. Mezuak transmititzeko edo behar baduko. Hala ere, guk aurrak jartzen ditugu, inolako beharrik gabe, letrak, inolako testu ingururik gabe, kopiatzen asko. Hori da diferentzia. Batean idazkera lantzen dute, baina ez benetako hizkuntza idatzea. Hizkuntza idatzeak beti dauka. Esan nahia, hizkuntza idatzeak beti balioko digu zerbait konpontzeko. Arazoaren bat konpontzeko. SMS bat bilatzen dugunean, faltaz beteta, ortografia desegoki erabiliz, SMS horrek segurazki, edo WhatsApp, tresna horrek arazo bat konponduko digu. Berandu eduko nazetzera, alako tabernetan alako ordutan eratu garela, nez eta akats ortografikoak erabili. Nez eta idazkera hainbat lege urratu. Guk letra txarrez idatziko bagenu, testu bat, baina ulertzeko modukoan edo izpare bat, nahiko izango litzateke. Nik nire eskuz idatziko banu, zenik daukat mediko baten letra baino okerragoa, berandu nator, holan korridan, etxekoek badakite, berandu natorrela. Naiz eta oso grafia txukuna aurrek erabiltzen dutena bezalakoa erabiliz, edo eskatzen dieguna bezalakoa erabiliz. Zan idut, beriztu behar dira, bi elementuak. Bata da euskarri horrek, letra, grafia, daukan, garrantziarekin, eta beste gauza bat da, nik horrekin zer lortu nahi du. Eta agian, bigarren hau, da landu beharko denukena, baita aurrekin ere. Orduan, horre baten komentatu dugu, zer den irakurtzea eta
eta idaztea eta irakurketan lehen esan dudan, ez? Guk aurrei irakasten badiegu bakarrik letrak aurrek ikasiko dute dekodifikatzen, baina agian ez dute ikasiko ulertzen, ez? Orduan ulertzea da kontzeptu global bat, elementu asko parte hartzen dute eta kognizio jarduera bat. Irakurtzea ez da bakarrik dekodifikatzea, nez eta aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan ordu asko horretan eman. Adibide bat, zuek inoiz ozen irakurri duzue, bai, eskolatik kanpo, bai, hola, historiatan. Gaur egunean ozen irakurtzen da, toki askotan, normalean gizartean, agian lehendakari gaiek diskurtzidatzi bat, elizetan eta teleberrietan berriak. Baina, izan dut oso, normalen jendeak ez du ozen irakurtzen, ez gaude ohituta. Eta galdera da, inoiz gertatu zaizue ozen irakurri behar izan duzuenean, zuek ulertu ez? Zergatik, arreta guzti hori normala da. Jarri dugu dekodifikazioan eta ez ulermenean. Hori da horrei gertatzen zaiena. Indar guztia dekodifikazioan jartzen badugu, agian, bai, dekodifikatuko dute, ze garai batean irakurtzea zen ozen ondo ahoskatzea, ondo deklamatzea, baina gero galdetzen genionean aurrari, zer ulertu duzu, ez ziren gai errepikatzeko. Itxaron, korrik irakurtzen zuten bakuz, eta gero kontatzen zuten. Orduan, bi irakurketa mota badago, bata ulertzekoa eta beste ez ulertzekoa. Esperimentu bat egingo dugu? Bai? Bueno, hemen daukazu testo bat, lehenak irakurtzen duzue. Bai? Hizkuntzetan idatzita dago. Esperantos? Bueno, lehenak irakurtzen dakizu, ez? Yo pedrí en el cartón. Socré un bancote. El garzo estaba cantamente linendo. No lo delineó. Una parajocía y un parajocía estaban peinando a mi hendedor. Estaban grilando altamente. Yo gratí al parilla la para fotundamente. No grafieron nucleación. Nalindi yo no podré li quererlo. Yo lindrebar. Decodifica tu deno. Ulertu? Ez? Seguro? Hizkuntzetan da hori. A ver, galdera batzuk. ¿Dónde pedrió el escritor Plot? ¿Creo que esan du en el cartón? En el cartón, bien, bien. ¿Driñó al graso? No, no lo driñó. ¿Quién estaba plinando a su hendedor? Una parejocía y un parejocía. Perfecto, muy bien. ¿Estaban driblando altamente o sapamente? Altamente. Perfecto, altamente. ¿Eta lindrio o no? No. ¿Vale? Conclusión. Denok ulertu duzue. Dekodifikatu duzu, testuari buruz galdera batzuk, eta denok ondo erantzun duzue. Orduan zein irakurleak izango luke ez duzuela ulertu. Hori askotan gertatzen da azterketa. Jartzen dugu zeozer, ez dakigu ulertu dute, galdera batzuk, eta galdera horretan agertzen da guk espero genuen erantzuna. Baina haiek nizta ulertu ez, hemen bezala, mekanismo batzuk erabili dituzte, estrategia batzuk, guk nahi genuen erantzuna jartzeko. Konklusion, bikai. Zani dut, gauza bada dekodifikatzea, baina ulermenean badira beste elemento batzuk. Hau ez da inolako hizkuntza. Hizkuntza asmatua, ez duke inolako zentzuri. Baina, horrekin, adierazi nahi dut, askotan, aurrei olako goza gertatzen zaizkiela. Ulertzen ez dituzten testua jartzen dizkiegula, eta esaten dugu, ala,
Erantzuna. Eta segun, zer erantzuten duten, guk sinestu nahi dugu, ulertu dutela. Gauza bera gertatzen da, lehen aipatu dana, ozen irakurtzeko esaten diegunean. Ni, testo batean, ematen badidate, espadaki zertaz den, eta hala, hasi irakurtzen guztiontzat. Eske, zoratzen zara, ea komak non daude, non azten diren, zertaz doan. Ez dago modurik, baina guk eskoletan jartzen dugu aurrei, hala, hasi irakurtzen. Nola doala, lehenengo parrafoa, urrengoa, eta urrengoa dago dardar baten, edo lehenengoa, beste estrategia bat. Lehenengo zatia irakurtzen duen bitartean, bigarrena dabil, urrengoa zatia, eta postazioa besteak zer kontatzen duen, zer niri galdetuko dit, eta segun zelan hauskatzen dudan eta bat, halako erantzuna emango dit irakaslea, halako nota. Hori dira, askotan egiten diren gauzak, eta guztietan badira trukoak, eta ikasleak ere jakina euren estrategiak erabiltzen dituzte. Honik uste dut, Goranzko eta Beranzko ereduak Fonsek azaldu zizkizuna, ez? Normalean, bi eredu erabiltzen dira, eta Goranzkoak tradizioz erabilidana letrak irakasteko, eta Beranzkoak unitate globaletatik, esanahietatik abiatzea, eta biek dituzte euren mugak. Badago gauza bat, nahiz eta metodo globalen alde egon, badago gauza bat gaindie ezina, eta da, metodo sintetikoetan Goranzko eredu erabiltzen dituztenak, letrak, testuingururik gabe, ze letrak ez dokate testuingururik, letrak bi elkartu, M eta ma, ez doka zentzurik, gehitzen badut, letra bat, A, ma, ama bai, baina ama izan daiteke gauza esko, nik amari zer esaten dio. Amak herrieta egingo dit, amak musu bat emango dit, emeze bat egin behar diot amari, zer gertatu da amarekin. Ez doka testuingururik, ez doka esan nahirik. Baina gu holangoaz. Eta pentsatzen dugu prozesuaren amaieran ikasleek ulertuko dutelako. Askotan ez dut ulertzen, kodifikazioan geratzen dira. Beranzko ereduan berriz, kontrakoa. Erabiltzen ditu. Beranzko ereduan berriz, berantza doaz. Hartzen du unitate nagusia, unitate handia, hau da, testua, eta testu horren inguruan egon aldiren bestelako elementuak. Ez dut ekarri, baina nik karri nahi batek alemanez daki. Ez daki inok alemanez. Pentsa ezazue, Berlinera zoaztela oporretan. Egunkari bat erosten duzue, alemanez, zeo zer ulertuko zenukete? Bai, zer adibidez. Data, ondo, iragarkiren bat, badakigu, Volkswagen, kotxea salgai, zer gehiago. Eguraldia, odeiak, itzurak, Merkel agertu eskero argazkia, hau da Merkel, bai? Zan dut, zeo zer uler, hau da, erabiltzen ditugu beste estrategia batzuk, inguruko elementuak. Beranzko tekniketan hori erabiltzen da. Lehenengo testu ingurua erabiltzen da, esaldiak, saiatzen da esan nahia, eta geisten esalditik, esaldia, hitza, baina badago gauza bat gaindi ezina, eta da letra eta fonemen arteko erlazioa arbitrarioa dela. Eta izen eta objektuen eta izenen arteko loturare arbitrarioa da. Zergatik umai deitzen da. Tozolan deitzen dugulako, baina nik dituak dut mesa, edo table, edo nahi duguna. Zan dut, harreman hori arbitrarioa denez, logika erabiliz, bi metodoek badituzte muga batzu. Orduan, biek badituzte gauza ona, gauza txarrak, baina ulertu behar dugu erabatekoak ez direla. Orduan, badago metodo konstruktibismoaren aldetik eredu elkar eragilea. Eta eredu horretan ez da Beranzko ez Goranzkoa. Elementu biak kontuan hartzen dira, baina importanteena da nik zer ematen diodan testuari eta testuak zer ematen didan niri. Euneko eunean testu bat uler daiteke? Segun
Lorentza den, testu batek niri gauza bat esango dit, eta zure agian beste gauza bat, eta horrekin ere gauza bera gertatzen. Dauda, niri testuak zer ematen didan, eta nik testuari zer ematen dio. Eta horretarako, hainbat estrategia erabiltzen dira. Eta estrategia hori guk, askotan intuizioz erabiltzen ditugu. Baina beti ez dizkiego aurrei erakusten. Lehenengo estrategia da, igarpenak hori denok egiten dugu. Denok. Igartzea da, testu bat irakurri aurretik, testu horrek zer esaten didan nire. Zer esan aldi da, igartzea. Hori da igarpena. Hori denok egiten duzu. Denok egiten duzu. Adibidez. Opari bat, liburu bat lagun bati opari tunei badiogu, zer egiten dugu. Liburu dendara joan, eta pentsatzen badugu, bere gustukoak direla elaberri beltza, erosiko dugu elaberri beltza. Jakiteko elaberri beltza den alez, ea egidean orden, irudiak, kontraportadan, hau da, baina ez dakigu zehatz mehat zertaz duan, baina ideia bat egiten dugu, gure hipotesiak, eta esaten dugu, bueno, pues segurazki estilo honetakoa gustatuko ziz. Zehatzen gara, igartzen, zer gertatuko da. Aurrekin gauza bera. Ipuinak landu baino lehen, irakurri baino lehen, aztertu behar dugu zer dakiten, zer ez dakiten, ea ze guztoko ditu. Ez dakit. Adibidez, zena horrek zeroen ipuina. Nik ez dakit zuen kasua, nirean ez, nire amama ez da baso batean bizi. Zer suposatu alduen, ez? Aur batentzat amama bakarrik basoan bizitzen. Ez? Pero hori kontatzen dugu naturaltasun osoz, eguneroko gauzak baliz bezala. Otsoak hitz egiteak edo hitz egiteak, bueno, gauza raragoak ere ikusi ditu. Esan nahi dut, ezer egin baino lehen, irudietan oinarrituta horrek zer ematen dio aurrari. Ipuin hori idatzi izenean, lobak ziren izaki beldurgarriak benetan. Ni gaur egunean otsoak bakarrik ikusten ditu los dokumentales de la 2 eta inoiz Gabarzonera, Zan nahi dut, ez dauka indar berbera garai bateko otsoa edo gaur egunen. Hala ere gu jarritzen dugu, betiko esperekin. Baina, horregatik, zer ikasi, zer igarri alduten ipuin horri buruz kontatu baino lehen, hori edo beste asko. Hori da igarpena, baina hori landu behar da. Horregatik, ipuinak, historia kontatu baino lehen, beti galdutu behar. Zer da, zer dakigun, jakitea, ez? Behintza zer den, zer. Oso urrun badago, euren errealitatetik, zer ulertuko dute. Bigarren estrategia da inferitzea. Inferitzea da, testuetan dagoen informazioa oinarrituta, falta den informazioa osatzea. Edo, lerroen artean irakurtzea. Hori egiten dugu denok. Adibidez. Tuko hospedala izan zen. Lehen gunean, esan zuenean. Las pensiones va a ser lo último que se toque. Zer esan izuen, ze ulertu duzuen. Ez digo esan noiz. Baina ikutuko, eta ondo ikutuko dituztela, jakin. Hori da leher entre líneas. Orduan, hori ere egiten da, ze informazio erabili dugu? Bere hitzak, bakar. Bere hitzak, tonua, dakiguna, gure hipotesia, eta orduan, inferitzea da, zer esaten duen, hitzezik, zer ulertzen dugu, zelan interpretatzen dugu. Horregatik aurrei ipuinak kontatu bitartean, behin eta berriz galdetu behar zain. Ez du balio, tarrara, korrida baten ipuinak kontatzea, edo irakurtaraztea. Baizik eta gelditu, hausnartu, jakin, ea jarraitzen duten ipuina, ea haiek lagundu duten osatzen ipuina, emon aukera ezberdinak, eta azkena da, autokontrola, ez dauka zer ikusirik, bere ura kontrolatzearekin da, kontrolatzeko ea ulertu dugun testu. Eta, orduan egiten da, denok egiten dugu, ipuin bat amaitzen dugunean, historia bat, elaberri bat amaitzen dugunean, zer egiten dugu? Ondoko hori kontatu, irakurri dut,
Maldito karma, azkenengo novela, oso ona, ez? Eta kontatzen diogu, batek irakurri du? Ez, barraiteko, ez? Bueno, edo besteren bat. Berdin, orduan, kontzer egiten dugu? Guk autokontrol bat, autoevaluazio bat, ea zer ulertzen dugun, beste bati kontatzen diogun. Hori bera, inalda, eskola. Guk, irakurtzen ari garela, badakigu testu ulertzen dugun ala ez. Ze bat batean azten baga irakurtzen eta burua joten bazaigu, horrek ezen nahi du, testu espergerrea dela, ez dugula zer ulertzen. Lehenengo seinale, alarma gorria. Bigarrena. Azten gari irakurtzen, eta konturatzen ez dugula jarraitzen, baina igual ez dauka garrantzi. Agertzen da historia baten eta belar baten izena da. Ez du apurtzen kontaketa, paso egiten dugu, estrategia bat da. Ez du askorrik iztegira begiratzera zer den, ez du eragusten. Olako mekanismoak ere aurre irakatzi gartzen. Bueno, ze askotan, Andereño, zer esan nahi duene? Dugu esaten diogu edo ez? Jarraitu irakurtzen, horrek edu garrantzi, berdin da. Da nahi dute zertan ulertu. Beste estrategia bada, bueno, zezaki zer den, badago, zer gertatuko dela, ea jarraitu ezkero, ea geroago, testuak argitzen didan, falta den informazioa. Eta jarraitzen dugu eta gero, orain ulertzen dut, lehen ulertu ez dutara. Baina bete ez da hori gertatzen. Orduan, hirugarren mekanismoa, zer egiten dugu, zer baita galduta nago, bagoazatzera, berriro, erakurtzen dugu testua, eta saiatzen gara informazioa topatzen. Bueno, holako estrategiak aurrekin landu behar dira, erantzuna eman baino lehen. Zer esan nahi duenek, hau ez ulertzen, dauk askotan azaltzen dugu, ez. Zer estrategia erabiliko dugu, bueno, irakurri berriro, joan aurrera. Ez, errapasatu, igual zeuzerin, daturen bat igual galdu duzu. Bueno, hori da beste estrategia. Eta azkenengo estrategia da, aurrera eta atzera egin ondoren ez dakigunean, orduan topatzen dugu, informazioa kanpotik. Kanpoko informazioa izan alda, urbilen ditugun elementuak. Ikaskide bat, taldeka lan egiten bada, irakaslea bera, edo Google, edo Wikipedia, edo hiztegia, edo nahi dugun, da, kanpoko elementu bat. Eta guk erantzun egon beharrean, ematen dugu mekanismo bat, ikasleak erantzuna topa dezan. Bere kabuz, alik eta autonomoa. Bai, holako estrategiak, utzitan erabiltzen dira, eta askotan ikasle batek, galdera bat egiten dugunean, ez du lertzen. Ulermen okarra dauka honek, eta horrekin konformatzen gara. Ez? Erantzun emonez, baina behi bideratu, konpondez. Esperimentu bat egingo dugu, ia guk holako kapikatzen ditugun. Bai? Bueno, nor da hori? Oso ondo. Ikusi duzuen pelikula? Mesedez, eskualtzen du ikusi duzuena. Ikusi duzuena pelikula. Edo zein bertzio, danak dira berdinak, amaiera berbera duteta. Vale, bueno, orduan, mesedez, esperimentu egiteko, zuek izitzekin, beste guztiok bai, ikusi duzuena okitzekin. Baina zuek ikusi baduzu ez. Suposatzen da, testo bat eskintzen digula aurrei. Orduan, lehenengo ematen digu, ez dizut jarriko aurre hezkuntzako testo bat, jarriko dizut zuen mailako testo bat, irano. Baina mekanismo berberak dira toki guztietan. Hori nor da? Zirano, eta nor zen Zirano? Bako bere irudia eta nor zen? Nor izan ziteke, Zirano? Soldadu bat, zergatik? Soldadu bat? No, zein garaitakoa? Hemen ezpata badu, ez dakit ondo ikusten duzu. Zein garaitakoa zen, Zirano? Zein zen mende? Ama? Amazortzi, emeretzi... 20. mendekoa ez? Vale. 12. ere ez? Bueno, tarte horretan, ez? 15, soldadu bat, eta zer dauka? Dauka, ezaugarri batzuk ditu, nik 3 aipatuko nituzke.
Zer dauka? Sudurra. Zer gehiago? Loreak. Loreak zer erakusten du? Zer adierazten du loreak? Maitasuna. Eta besterik? Argia. Zer argi mota izan daiteke hori? Ilargia. Bueno, orain, igarpena landu dugu. Igarri duzue, hipotesi batzuk egin dituzue, baina ez duzu irakurri liburua. Bai? Orain, inferentzia. Hemen dago Zirano eta hemen dago testo bat. Orduan, inferitu, diduzitu behar dituzue, hor falta diren hitzak. Horretarako erabiliko dituzue, baliabide linguistikoa. Baliabide linguistikoa dira, hitzak, esaldiak, aditzak, ez? Orduan berak diño, pues bien, a medianoche me fui a su encuentro. Un reloj enorme parecía la luna en su centro, y de golpe, no sé qué relojero extraño tapó el resplandor con un sombrío paño de la luz argentina de aquel reloj profundo. Zer erloju ari da? Ilargia. Kontatzen ari da? Se formó la noche más oscura del mundo, los muelles se cubrieron de sombríos matices. Dios mío, no se veía más allá de... ¿Seguro? Zergatik. Badago, no vemos esaera bat dago, ez? Ea, behitu bere irudia. Osea, eske. Seguro? Ikusiko du. Geruko kontrolan ikusiko du behia dozurra. No se veía nada. Y yo seguía mi trayecto para salvar a un amigo. Me hice partícipe de las iras de un noble señor. Algún príncipe que me arrancaría... Me arrancaría los pelos... cabellera, bate la nariz. Y por tanto, imprudente de mí, iba a meter... ¿Seguro? Mucha nariz, ¿no? ¿Tiene nariz? Bueno, ese noble tenía muchos puntos para romperme. Está decantando el tema. Pero pensaba, Vegascon lucha con de nuevo avance y de golpe me encuentro con 100 hombres infelices que apestaban. Y salté la frente alta, de repente abato a 2, giro a 3 que estaban locos, otro me enfrenta, paf, y le quito. Bueno, hemen badira, dakit nariz, dakit zer daukan. Bueno, zer egin dugu, inferentziak egin, inguruko informazioa baliatu, hau da, utzuneak betetzea esaten dugunean, hala, beti utzuneak ez da hori. Landu behar da, aldez horretik, zer da landu nahi duguna, zer nahi dugun aurrek testuetan aurkitzea. Bai? Bueno, ikusiko dugu, ea asmatu duzuen. Ez da, zero. Hace cuando uno encuentra a petulantes del sur. Se les demuestra que los del norte son valientes. Pues bien, a medianoche me fui a su encuentro. Un reloj enorme parecía la luna en su centro y, de golpe, no sé qué relojero extraño tapó el resplandor con un sombrío paño de la luz argentina de aquel reloj profundo. Se formó la noche más oscura del mundo. Los muelles se cubrieron de sombríos matices. ¡Dios mío! Y no se veía más allá de las narices. ¿Seguro? Hau zer egin dugu, orain konfirmatu ea gure informazio zuzena den. ¿Seguro? ¿Quién diablos es ese tipo? Ha llegado esta mañana. ¿Esta mañana? Es el varón Cristian de Neville. Está bien. Yo... Perfecto. Como os decía... Por Dios. Yo seguía mi trayecto. Para salvar a un amigo me hice partícipe de las iras de un noble señor, algún príncipe que me arrancaría la nariz.
gero? Erantzuna. Un diente. Iba a romperme un diente. Y por tanto imprudente iba a meter La nariz. el dedo. Iba a meter el dedo en asuntos peligrosos. Ese noble tenía muchos puntos para romperme Las narices. ¡los dedos! Pero pensaba, veras, con lucha contra el ruedo. Avanzo. Y de golpe me encuentro... En las narices. ¡Cara! ¡Cara! ¡Sí! Con 100 hombres infelices que apestaban En los hocicos. a cebolla de aguardiente. Y salté la frente a Nariz al viento. Y de repente abato a 2. Hiero a 3 que estaban locos. Otro se me enfrenta. ¡Paf! Y le quito Los mocos. ¡Diablos! ¡Salid todos! Es el despertar del león. ¡Dame a solas con este hombre! ¡Hombre varón! Le encontraremos hecho migas. Destrozado, pedudillos de cadete. Desgracia. Bueno, joko ematen du honek, ez? Izan dezake, bermari, edo ez? Informazio ugari dago, ez? Orduan, ebaluazioan, egitetunen autoebaluazio horretan, ulertu dugun, jakin behar du zer gertatzen da bi gizonen artean. Gazteak zera eragiten, zirikatzen, ez? Hora guztia, ez? Eta, orain, zer gertatuko da? Daukagun informazioa baliatuz, inferitu dugu jarraipena. Zer egingo du? Borroka. ¡Abrázame! ¡Señor bravo! ¿Pero qué? ¡Valiente espartano! ¿Qué decís? ¡Abrázame! ¡Soy su hermano! ¿De quién? ¿De ella? ¿Qué? ¡De Roxana! Esto borroka. Bueno, batzu ikusi duzu, bakio zerreti zer gertatzen den. Nik dut maitasunezko historia politena, gizon bik, emakume bera maite dute modu ezberdinez, eta ikusi duzuenok, ikusi edo irakurri ze, gustatuko zaizue. Edo okernago ikusi duzuenok, zer uste duzue, merezi du? Bueno, hori da landu duguna, ez? Igarri. Hori da landu duguna, igarri, inferitu, ebaluazio egin, zer gertatuko den, daukagun informazioa baliatu, hori da egin behar da. Esaten dudanean testo bat, ez dut esaten testo idatzia edo testo klasiko bat. Testoak izan ditezke era askotakoak. Ahozkoak, idatziak, eta, en fin. Denbora horrela doanez, hizkuntzia zairi buruz zer esan nahi nuen, edo behintzat gainetik ikusi, ez dut Fonsek ere erakutsi zizuen gauza bera. Uste dut eskema ezagutzen duzuela, toki askotan agertzen da, eta hau da Flowborezen eskema, eta horrek, bera, azaltzen du, zer egiten dugun idazten dugunean. Hau, idazten dugunean, guk abiatzen gara komunikazio egoera batetik, eskema ezagutzen duzuela, bintzat igez egon bazineten hitzaldian, Fonsek azaldu zuela. Baina, labor bilduz, abiatzen gara komunikazio egoera batetik. Guk pentsatzen dugu, testu idatzi batek arazo bat konponduko digula. Bestela ez genuke idatziko. Inork ez du idazten esateko, ze kaligrafia polita egiten dudan. Bida, ze kaligrafia dudan. Inork ez du horretarako idazten. Idazten du, arazo bat konpontzeko. Ala ez. Zuek, idazten duzuenean, eskola prestatzeko, lagunei postal bat bidaltzen dugunean, email bat idazten dugunean, beti izango da, arazo bat konpontzeko. Hori da komunikazio egoera. Orduan, kontuan hartzen dugu, gaia, zer da idatzi behar dudana, zeri buruz, nori idatziko diodan, eta horregatik alako izkera erabiliko dudan, eta zein da nire gura, zer den konpondu nahi dudan arazo. Hori egiteko, intuizioz askotan, zer egiten dugu testoa planifikatu. Testoa planifikatzeko, askotan, zer egin behar dugu, ideiak sortu, ideia hori antolatu, urrenkera baten arabera, nik ezin dut idatzi postal bat eta esan amaieran kaixo, eta goian ikusi arte, musuak, ez,
urrenkera batean antolatuko ditut, nik aukeratu ditudan elementuak, eta nire helburu zehatzak dira idazteko erabiliko ditudan helburuak. Laguna denez herrik atxondea, erabiliko ditut herriko izkera, ez? Nola idatziko dira. Eta gero, hasten gara idazten. Informazioa, nondik ateratzen dugun informazioa, hurbilen daukagun informazio iturritik. Informazio iturri hurbilena da geure burua, gure oroimena. Gure oroimenetik, normalean informazioa ateratzen dugu, badakigu zer esan, eta ez dakigunen, orduan hasten gara kanpoan bilatzen informazioa. Eta gero, idazten dugu, eta idatzi bitartean, askotan, sustenketa batzuk egiten ditugu, eta horrez gain amaieran azkenengo errepasoa. Hori ondo ikusten da aurren idazlanetan, ez? Aurrek planifikatu badute, idazlana igerriko da berehala, eta planifikatu ez badute, asko sarinago, ez? Ideak nazian, orkestuko dituzte. Berrikusketetan, idatzietan askotan, datzoiek ikusten ditugu. Datzoi batek zer esaten digu, idazlea zehozer idatzi duela, hobeto pentsatu duela eta berriro idatzi duela beste gauza da. Zer esan nahi du horrek? Berrikusi duela. Orduan, datzoiak txartzat emon beharrean, nik txalotuko nituzke. Horrek erakusten du, ikasleak ardura hartu duela. Ez duela idatzi eta hor konponte irakasleak zuzenduko du. Ez. Aurrera tatzera ibili da eta zehozer aldatu duela. Seinale ona, eta seinale txarra. Sartotan beti, tatzoirik ez, mesedez. Bueno, tatzoiek ere informazio ugari ematen dute. Edo esaldi bat berregiten duenean. Informazio askoz gehiago ematen digu tatzoi horrek, aurrak indu duen zati horrek, dana txukun aurkesteak baino. Ez tekibu dana txukun dagoenean, ea berak edo amak edo itak edo nok idatzi diak. Batez etxean egiten dituztenean. Bueno, berrikusketetan zer egiten da, irakurri, idatzi duzuna oso edo zatia, eta gero, ados ez bagaude, beste modu batez esaten dugu. Fijatzen bagara, ona heldu arte idazten hasi baino lehen, pentsatu dugu, ze arazo daukagun, nori konpondu, nori idatzi, zer esango diogun, zer esan diogun, ideia batzuk antolatu ditugu, zirriborro bat egin dugu, eta gero, hasten gara idazten. Hasten bagara zuzenean idazten, seinale txarra, ez dugu pentsatzeko denborarik izan. Ona heldu arte, behitu zenbat gauza egin behar izan ditugun, ezer idatzi baino lehen, hori bera landu daiteke aurre hezkuntzatik, lehen hezkuntzan eta aurre hezkuntzan. Aurrek idazten ez dakitenean, ez dakite idazten, baina aurrek hitz egiten. Bai, hitz egiten dakitenean, guk planteatu diegu, arazoa, zorriena, adibidez. Nola konpondu hori, zer egin behar duzue? Burua garbitu, jaboi normala, berezi bat, farmazien erosten da, hori gauza guztiak aurrek badakizte. Zun dute, batek ez badaki, beste. Gaur hori, hau da, arazoa, ahoz landu daiteke. Eta nori esan, no garbitzen digu burua? Ama, edo aitak, eta esaten badigu har baten bidez, zer jarriko dugu? Gurasoekin nola idazten dugu? Hor batek nola idazten dio, aitari edo amari? Guraso agurgarriak, guk idatziko bagenie bezala, edo kaixo aitat ama, hau ikertatu da, eskola, holako gauzak. Hau ez dakit ondo da bilen, zenik batuten zuten dut beste batutan ez. Zuek ondo entzuten duzue? Bueno, orduan, zer esan, aukeratzen da, eta hori aurrek ez badakite idazten ere, guk badakigu eta guk egiten dugu transkriptorearena. Guk arbelean aputatzen ditugu, haiek esaten dituzten gauzak. Informazioa, zugu gara, idazteko makina, haiek gauz esaten digute, guk alderak egin, testoa osatu arte, testoa planifikatzeko. Arbelean apuntatzen dugu, eta informazio horrekin aurrek esaten dugu, gauz asko komentatu ditugu, zozer aukeratu behar dugu. Pardonazten gara, antolatzen, aukendu, hau ez, hau jarri, eta eredu bat. Idatzi dugu, haiek ez dut idatzi, mekanikoki guk idatzi dugu, baina haiekin batera. Orduan, bi aukera, edo hiru. Aurrek ez badakite ezer,
kopiatu aldute testua, nik idatzitakoa. Zer lantzen dugu, horrekin zer lantzen dugu? Kaligrafia, adibidez, letrak lantzen ditugu. Eta hola, landuko dute testu bat, haiek ekoiztu duten testu bat, euren arazoa konponduko duen testu bat, eta kaligrafia ere landuko dute. Hori da kaligrafia lantzeko modu bat, eta beste aukera bat da betikoa. Mi mama me mima mucho, kopiatu esaldiak, behin eta berriz, bueno, bai, kasu egingo digute, horrek guk agintzen dion guztia betetzen dute, bai? Orduan, bigarren aukera da, hori ez, kopiatzea, itzoltea, zentzurik ez dutena. Nik aukera nahiago dut bestea. Eta haiek, kopiatu aldut, eta saiatu kopiatzen, etxera joan, eta erakutsi. Eta gai dira, irakurtzen espadakit ere, gurasoei esateko nota zer dakarren. Ze haiek egin dute, haiek buruz dakite, egin dutenean zer dakarren nota. Egia da, zer espadakite, ez dutela dekodifikatuko, baina bai interpretatuko dute, haiek sortu duten testu. Hori da diferentzia. Bestea da, kopiatzea, letra kopiatzea, marrak, borobilak, ikurrak egitea. Eta zerbait egiten, baldin badakite, ja lehenengo zikloan, ja nagusitxoak direnean eta holan, pues orduan, eredu erakutsita esan ez, planteatu alzaile. Bueno, pues orain, ikusi dugunez, kenduko dugu, eta taldeka, irunaka, bakoitza bere testua. Hau bezalako testu bat. Ematen zai eredu bat, baina askatasuna eta autonomia gehiago daukatenez, testua berriro idazteko euren erara. Esan ditut, askotan jarduera bera, maila ezberdinetan erabilteke. Maila bakoitzan, zaitasun bat dukiko du, edo beste bat. Baina azpimarratu nahi nukena da, idatzi baino lehen, egin behar dituzten urraz guztiak, haiek egin aldituzte. Ze, hau, landu daitezke. Guri beti irakatzi digute, irakurketa eta idazketa lan pertsonala zala. Ni ez nago ados, ze idazten badugu, idazten dugu beti beste bat entza. Da lan soziala. Orduan, ikuspuntu horretatik nik uste dut elkarren handik asko gehiago ikasiko dutela, lanak, hasiera batean batez ere, elkarrekin ekoizten badituzte. Ez da norberarentzat. Gure garaian, bagenukan beti ordu bat 20 minutu, mailen jasartzeko bakoitza bere liburuarekin. Individuala. Norberaren pekatu pertsonala baliz bezala. Irakurtzen dugunean, azteko. Irakurtzen dugu beste batek idatzi duena. Eta askotan lagunen artean. Nik gogoratzen ditudan irakurketarik onenak izan ziren 14 urtereke 14 Asterix liburua. Irakurtzen genituen zezegoen tebeo bakarra guztiontzat, podeian zei. Bata bestearen gainean, eta benetan nabardura guztiekin, bineta berbera, behin eta berriz irakurtzen genuen, eta benetan gozatzen genuela. Ez zen irakurketa individuala. Askotan batak esaten zuen gauza bat, beste batek beste gauza bat, eta benetan divertitu eta atsegin ez irakurtzen genituen olako.